Kaixo eta ongi etorriak beste egun batez zur eta lur saio honetara gaurkoan lehenbiziko atalean garra izanen da gurean, badakizue bera Nafar gobernuko basozaina dugula eta berarekin batipat egurloten inguruan, erreketen inguruan eta eizaren inguruan ere solastuko da garra. Ondotik ere pixka bat eiza gaiarekin jarraituaz, baztango eiza eta arrantza elkarteko egoitzara joanen gara, eta bertan Oier Jantzi eizazainarekin egonen gara, berak balorazio bat egingo digu, baztanen nola doan eiza denboraldia, eta baita ere nola ez, Listor Asiatikoaren afera ere nola dijoan ere komentatuko digu, eta azkenik saioari amaiera emateko, Alba Ikideren atalean, Oier Usandizaga izanen da gurekin. Hementxe gaude saioaren hasieran esan bezala, gurekin garra dugu eta badakizue, bera Nafarroako gobernuko mendizaina dugula eta beti ere urtea osoan zehar, lan desberdinak izaten dituzte, eta oraingoan garra, buru belarri egurlotekin eta ez. Bai, hortan nahi gara, sasoina hau hortako da, erratzeko eta markatzeko. Bai, pasaden urtero baztango kasuan uztailan batetik august 30 arte baztango udalak erikitzen du epea jende apuntatzeko eta behin apuntatuz gero urri aldera edo hasten gara eta otsaila arte edo hilabete hauek hortan gauditze, lotea markatzen. Hori da ez, azkenen mendizain aldetikan baztango udalak baitu bere mendizainak ere ez, eta gero ere bazaudete beste mendizain batzuk ez, Nafar gobernukoak ez. Danak aman komunean egiten duzuelana, azken finean ez, baztango egurlote hauek ateratzeko ez. Bai, denak elkarrekin, lotea markatu baino lehen, solasten gara udaleko guardak eta guk, Nafarroko gobernuko guardak, adosten dugu zelekutan markatu behar dugun loteak, eta hortan gabiltze, jotake. Baztan ere lurraldez nahiko zabala dugu, baztanek 15 herri baditu, eta herriaz gain herri berak baserri desberdinak. Ezagit pixka bat mendietan da banaketa egiteko orduan lote oikena nola antolatzen zarete, nola dire banaketak? Bai, baztanek 15 herri ditu, eta herri bakoitza izaten du, badu zonalde bat lotea markatzen duguna. Orduen, zona hortan sartzen gara eta hor markatzen dugu herrikoak. Gero baserritako loteak jaiten dugu aparte, beste lekuetan. Baserritarrei badute, beste sartzen dugu beste leku batean bezala, ez? Azkenean berri maten dago erreztasun batzuk eta hori da erreztasun bat. Baserritarrak berek proposatzen dakute guri non nahi duten lotea markatzea, eta guk usten badugu zentzu baduela bere proposatu dutena, hor markatzen dugu. Normalean beren baserrien ondoan izaten da. Egur aldetikan egur klase izaten da pixo bat lotetan ematen dena? Egur klase ematen dena gehiena diferentzikin da bagoa. Zerbait tarteka aritz amerikanoa izaten da, otsondo inguru horretan horko basarri batzuk aritz amerikanu zerbait ere, lizarren bat edo bertzere bai, mengo aritz ere zerbait, baina porcentaia handiena diferentzikin da bagoa da bai. Orduan orain batipat negu parte hau, udazken bukaera eta negu parte hasiera, lanpetuta batipat hortan ibiltzen zaretez. Bai, orain egun arrastxarra dire eta aste honetan garai, baina aste urte arte bai, haitu gara astean 2-3 egunetan hortan, edo herriko lotea markatzen, edo baserritakoak. Baserri pile bat daude eta horrek denbora pile bat behar da, azkenean. Jende galdetuko tauk nola egiten dute markatu ez, lote guztik antzekoak izan behar dire, pixka bat kubikazioa nola izaten da, esperientzia duzue, bistakin jokatzen duzu edo? Pues bai, bistakin haunitz, eren egurrek herrietako loteak markatzen dugu banazka, markatzen da lote bakotxai maten zaizkio 10 metro kubiko, direla 12 tona, eta baserrikoa berdin.
herrietakoak nola izaten dire kuadrilla bat, izaten aldire 8, 10, 12, 30, hasta 40 lote izaten aldire herri bakarren batean. Orden, egiten dugu kubikatu banaka. Baina baserrietakoak egiten dugu dena ojo. Eta bueno, hori ere gero eskaeran arabera, ez? Batzuk, bueno, Aitorrek ere aipatzen zuen, eskaera egiten aldire norberak mendian egurra bota eta etxeraino ekarri, edo nahi dunak ere, enpresa batekin kontratatuta, etxeraino egurra dan ekarriz. Bai, bueno, hori da aukera bat maten duena udalak, ez bastan udalak, Nafarro mailan udal ja gehienek edo denek. Ez da obligatua udala egitera, baina hala egiten da, baten da aukera, bakotxak berak egin edo enpresan medioz. Gero eta gehiago jendeak enpresan medioz egiten du, normala da, zeren, bueno, lotea botazeta badu bere arrisku, eta gaur egun gazteak, gazte gutxi badaki arbola botatzen. Ez da lehen bezala, lehen hauni jende ibilitzen oianean lanean, eta oianean etzen ibili tokatzen zitzaion motosierrekin zerbait ibiltzea, eta bueno, bazitun konozimiento minimo batzu bazitun. Gaur egun, pues ez da hola, aldatu dut, eta, bueno, erresago da garestiago, erresago da, erosoago da eskatu udalai enpresak ekartzea etxera, eta, bueno, enpresa batek ekartzen ditu etxeko atera, lotea, bentaja hundi da, gero. Eta, bueno, egurrak markatzen, baino zeharka begira ere, eta, bueno, burutan, suteak, zerreketa baimendu hien demoraldia istanten gero hasiko da aurrerago, baino badakigu, hor gobernu mailan badela proposamen desente erreketen inguruan, eta oraindik ez da ziurtatu, beraz, ezin daiteke esan, ez? Bai, pues, hoi da. Gauza da, azkeneko urtetan funtzionatu den bezala, sobera ongi ez, eta, bueno, aldatu behar dire zenbait gauz. Eta behiduri du, bai mejoratu dire gauzek, azkeneko urtetan mejoratu dire, baina alare oiniken falta da mejoratzeko gehiago. Eta, bueno, aurtengo iduridu sartu nahi dituztela aldaketa batzuk. Bueno, pues, gaur egon badakigu aplikazionek eta gauzek, telefonoak eta tabletak eta dire laneko tresna batzuk behar direna bai edo bai, eta iduridu tiruak handik heldu direla, aldaketak izan behar direla, bueno, bai mentzeko eta suposatzen da errexago izan behar dela, eta mobilen medioz eta aplikazioen batzun medioz eta hortik iduridu bideratu nahi dutela. Bueno, bai ez tatzen delikan aldaketa guztiak, ordan solastuko gara, ipatuko. Eta aklaratuko dugu, guri ere interesatzen diku jendeak jakitea ongi nola funtzionatu behar duen. Eta, bueno, dena den, hori bai ez dela aldatzen, aigara ipatzen ere, beste medioetan, xarroxinen eta leku gehiagotan, bastango kasuan hasi gara ja tramitazioa egiten, hortzegunetan beti bezala, azaroan batetik hasi ginen, Horizondoko bulegoan, Kamara Agrarian, hortzegunero hor gaude, basozainen bat, Nafarroko basozainen bat, 8 hamarretara, tramitatzeko jendean eskaerak betetzeko. Eta basozainak basoa zaintzeaz gain, badakigu guain eiza demoraldean gaudela, iztariak furia izaten dute izatzeko, baina beti ere hor izaten dire, bete behar batzuk edo baldintza batzuk, eta, bueno, zuek pixo bat hor adi egoten zarete, ez dakit nola doan demoraldia. Bai, bueno, da beste lan bada duguna, iztariekin egotea eta kontrolatzea eta saiatzea bereek gauzek xuxen egitea. Bueno, demoraldea, usuanak beran kontu arras gaizki. Urte badire gaizki dagoela gauza eta urtengoa ja denbora arras txarra da. Eta urrien hasieran denbora bizketo hona zagoela ikorainiken soberago izen pasatzeko. Ez dakit, momentuz iztarik arrasu maten dugu, arras aserre, ez dakit, horrei suposatzen da denbizko egun pare bat ona egiten duela orden pasatuko dela dena, eta orden ere izan den da zerbait, edo sobera izia, edo sobera alto, edo, bueno, hor diagut gara sartzen, usartzen gara bereiek, zuzen egitea eta respetatzea, eta, bueno, batuko denetek, bada jendea gauz guztietan bezala, bada jendea xuxen ebitzen dena, eta barte batzuk ez. Usuaren gero eta gutiagora odaie,
normal den bezala, zeren gero eta gutxiago hiltzen da. Eta bueno, sartu dire orain bertze modalidade batzuk, ez? Lehen igual ez zirenak, ez ziren modalidade eta ez zen espezioi. Nahi dela iduridu basurdia hemen betiti dagoela, baina ez da hola. Hori dela 40 urte hemen basurdik apenas ez zen. Unit arazongatik, ez? Unit gauzangatik. Mendia izezikin nagoz dagoen, bueno, beste ez da, zeren azten bagara horren kontu, egoten gara hemen laburdu. Gauza da, basurdian egin etzen lehen, orai bada basurdi gero eta gehiago eta iztari ere gero eta gehiago. Bueno, gero eta gehiago, talde desente badaude. Gazteri errateko egia ere ez da soberan imatzen, Baina, bueno, pues hoi, epatu dutena, gero, bueno, kaza maior ditzen dugun ere, pues bada, orai dela urte batzuk zen existitzen, oi? Horda, bueno, usuan mandu pausu bertze modalidade batzuk. Aldaketa bat izan da, eta dena den, bai da gaude pixkot kezkatuek ninde gazte gutxi da eizen hasten da. Eta arrantzan ere gutxi ere, ez da lehen bezala. Ninde gazte. Gauza guztia bezala, ez, afizioa galtzen da, usotarako afiziodunak ez badu izatzen, galtzen da, arrantzarako gauza bera. Geroz da gutxiago arrantzara joateko eta baimenak zailagoak eta azkenean arrantzatzea ere ez badute arrainik lortzen, Arrainana, bera, hori ez da sasoina, baina ez da hola, hemen bidasoan, bastan bidasoan, amorraina, arrain pile bat bada, pile bat, dago arrasongi, hemengo errekak ibaia daude arrasongi, baina arrasongi, hola da, badire datu batzuk arrasonak. Bai dagola, ez da lehen bazen libertade hori hartu benga, nik inori eskatu atatzen du lizentzietan nahi dutelaik, hori ez da, hori, baina da arrasa. Duzu eskaera bat eta matenatute, eta nik uste dut, aidela bizket galtzen ohitura horiek, badaudelako bertze ohitura batzuk. Mobila, tableta, eta gazteria ikusten dut gehiago, tiretzen duela, tendentzia gehiago duela gauzoietara, arrantzara eta izera baino. Hori iruditzen zein den izakin. Osongi, garra, aurrera gore berriz ere elkarrekin egoteko aukera izaren dugu, bitartean, eguraldiak berriz ere laguntzen duen, eta joaten zareten gurloto edanak pixo bat markatzen eta lana antzintzen. Eskerrik asko. Bale, zuei, venga ba, arte. Oraingo honetan, Baztango Ehiza eta Arrantza elkartearen egoitzan gaude, badakizue Urrasunen azpilikuetan bautela beraien egoitza, eta gurekin Oier Jantzi dugu, bera ehiza zaina, eta Oier, hementxe gaude idorpean, azken aldian euri desente egiten ari du, eta ez dakit pixko bat ehiza den moraldia ja aspalditxo hasia da, eta ez dakit ze balorazio egiten alduzu, oraindik behar bada zifrak ez dituzue, baina iztariek eta zer diote. Guain oso denbora izan da, ez da biltza sobera konten, urrian eguldik geixiko lagonduzun, batez ere azkenko asteburun, eta hor bai pasatu zen oso pixko bat, geroztik azarun urila eta ez du bertzerik izan, eta eguldi honekin ez dire pasatzen, eta guain goz, irurogeita piko mila, irurogeita horreita magortz mila uso pasadire, eta hori, osotasun batin hori ez da deus, aiz gutxi pasatu dire, eta baina egulde altxateko esperun, golpere bat ematen duen, baina orain goz, ez daude sobera konten, normala den duzela. Ezakit, bastan emaituzue uso izerako postu ezberdinak ez? Ezakit nola izaten den pixo bat oiken kudeaketa edo nola antolatzen dire, behintzat eguraldi hona delikan? Bastanek batxu frente ezberdinak daude, eta horietan zozketa bidez funtzionatzen dute, zozketako goiz egiten dire, eta batzutan gu aldugun neurrien bertara joaten gara, normalen txandatuz, bai ana eta bai ni, eta paperak eskatu, bakite iztariek ze paper eran barretuzten, eta erantzen txuna ongi, eta bertziek ezin du zozketan parte hartu, hola dago estatutotan, eta hola funtzionatzen dugu, eta zozketa egin, eta gero suertea duna puesto bi izanen du, bertzatzuk txarrago eta bertzatzuk batera, eta hola xe. Eta batzuk behar bada segun ze postu tokatu zaion, ez dire joanen ere, ez batzuko? Hori badakizu beti eurek izautzen juzte inor, normalin jende berdine ibiltzen da, frente fijo izaten juzte, norberak bere leku izaten du, eta eroan zozketan, ze puesto den, ze buldi den, eta izia zaize den, eta baldintzat
horrek ere baldintzatzen du eguneko jarduna, eta horren arabera, batzuk itxera, eta bertzik txabolara osaltza, eta bertzik antxe. Eta gualdi kaskarrokin, bueno, jende gutxian emateko dez, joate ere. Bai. Gaur bertan egon zozketa batera egon naiz, eta etzen inorrera, eta jende gutxi mugitzen da, noski. Uso nafera, badakigu zoritxarrez momentuan horrela dagoela, eta behar bada furia gehiago edo mugimendu gehiago izaten duna basurde izia, ez? Bai, basurde azken urtetan gotxi joan den izan modalidade bat da, gehien bat, basurde kopuru ere gotxi joan delako, eta behar hori badagolako, ez? Poblazio hori kontrolatzeko, eta orduan, izari eiza hori ere, modalidade hori gotxi joan da, eta urten ere bide beretik kaltik badire, baztango menditan, nekazari eta abeltzainak kejatzen dire, gure gana jotzen dute hau niztan, eta guk kudeatzen dugu hori Nafarroko gobernukin elkarlan bat eginez, eta gero beraiek baimen emateotenik, hemengo iztariekin batidak ematen dugu batzutan reserbatan, hori batida bereziak izaten dire, eta hor gure lana batida horiek egitea albidetu, eta gero behin baimena dagoenek hori zaintzia ere izaten da, eta hortan gabiltza. Hori da ez, basurdek kalte honitz egiten dute, eta ez dakia batidaren bat induzue hemen zonaldean edo? Bai, egin jugu batzuk, eta horten oainik ez haunitz, normalin oain eiza temporadan, reserva ere mutan bai, reservatik kanpo izatzea libre den, iztariek euren martxa dute eta eurek kontrolatzen dute. Temporadatik kanpo bai batzutan suertatzen dela bolada batean batida desente egin barri izatea, horregatik eiza bukatu delako, eta surdik segitzen dute euren bizian zina atetzen dute, eta batzutan gizakia eta animalin arteko ekilibri hortan batzutan kalteak sortzen juzte eta nola patxere kontroltu hor dira. Ordu, basurde izen ibiltzen dira bintzat kontent, horiek ere, beti ere ateratzen dute basurdaren bat, ez? Nahi dut esan basurda unitz bada eta ez da usotan bezala. Esku gutxik ez dira bultatzen, ez? Normalen lehen gurtien adibidez, hildako basurdin kopuru da xenta hunditu zen, eta alik ere horten badire kalteak eta basurdik bere poblazioa mantentzen du, denak konten idutzeko aina. Helburua alde batetik izan mantentzia da, noske, bertzetik, eta helburu nagusen ikusten naturan ekilibrio bat mantentzia dela, eta hortako eiza aspalditik tresna bat da, eta hori da mantendu behar dena. Zuen egoitza honetan, Urrasunen, behituzu ere egaztiak, ez? Azken finean, egazte hauek zaintzen dituzue urtean zehar, eta azkenean irten bide bat emateko, ez? Ez dakit nola dagoen gaia? Gaia urteroko modu berin dago, hor batxugu inbertze, koto, gehienak herri bere ingurun, eta, aietara saltzen txugu gehien bat, eta, sortzen dugunak, hemen azten dugunak, normalien irtera badu, eta denak saltzen txugu, egun nuntorroik 10 bat uzten txugu urrengo urteko faisenak sortzeko, bertze guzia saldu egiten da, eta problemik baztango kotun ere, kopuru bat ere izaten da, eta, Ze izaten duzu hemen batipat, faisanak eta zer? Faisana, galeperra, eperrak ja bukatu dira, eta guantxe bertan saltzeko faisana eta galeperra. Eskaera beti bada, prezio aldetikan ezagite prezio honen saltzen den, edo for ere merkatuak aintzen du, eta jendeak erosten du, behol behar bat oso garesti ez delako ez. Hor, bixut jokatu hor duzu ez, ezin duzu prezioare, konsumo bat badute, gastu bat badute ere, pentsua dela, inkubadorontza eta elektrizidea badire azkenen kudeak eta horrek, sortzen jo gastu batzuk, eta ere erantzun bertzaile, orduan, hor. Prezio nahiko gonaz, urtero saltzen dira denak, hor normalenko, hostilatzen du, pixu mugitzen da, normalen betiko prezietan, eta nahiko ongi, saltzen dira, ezkak erratzen. Eta beste gai garrantzitsu batzuk ere, eramaten duzuena listor asiatikoaren gaia, ez? Ez dakite momentuan nola dauden, ja poliki-poliki ostok erortzen hastekin hasiko dire kabi gehiago ikusten, abisu asko jaso dituzue? Bai, oain, hor uda bukaeran eta biskot uso temporada sientzindik hor abisu de gente jaso benitun, oainik ere badira abisu batzu, bakarra, oain ja negu hor bildu bezala moteltzen da gauza, bai, abisuk segitzen dute goten, eta alden neurrin joan
saiatzen gara batean bakarra, uso topoloa dela eta granja eta zera, baina, bai, hortan lanin gabiltza, urteroko martxak, lehenbizko trampak jarriz, gero trampoiek begituz, eta pixkot trampoietan ze kopuru erori diren pixkot aztertu, eta gero ja kabiak sortzen direnik, horiek kendu, alden teknika desberdinekin, eta segitzen dugu informatzen eta ikasten, bertze teknika batzuk, hortan pixkot innovatuz, azkenen behar horreri erantzun behar digulako eta hori gure lana delako. Ikusten duzu, kontzen ari zatela pixko bat, zabalkuntza horreri, listorra xeteko zabalkuntzari, edo zaila da, baliabide haundirik ez ez da, o ze balorazio horoko horretan da? Hori urtetik urtera txosten bat egiten dugu, eta ez dakit, seguraski gure lanatik aparte ere, bertze gauza honitzek eragiten dute, guldia, bertze mila faktore, eta orduan, nahiko gure lanare, gure ustez laguntzen du, eta hortan saiatzen gara, baina, seguraski bertze faktore honitz beharko dire, plaga hori pixko bat kontroltzeko. Desagerrarazi nik ez dut uste lortuko denek, baina bintzat muga batzuken barrenin mantentzen saiatzen gara, eta gure teknikak ikasi txugunak, eta alik ere erran bazala teknika berriak ikasten, eta pixkot bilatzen eta investigatzen nahi haitzen gara, pixkot erantzun hori hobetzeko. Songi, garbi geratu dire gaiak, espero dugu, izan denboraldia geratzen den pixar hori, iztariak disfruta dezatela, beraien ere baldintzak edo bete barrak bete dezatela, eta modu horretara, danak kontent. Eskerrik asko, Oier. Eskerrik asko zuri. Azken atal honetan, albaikideren atalean gaude, eta gurekin Oier Usandizaga albaiterua. Badakizue, beti ere ja negua hurbiltzekin, poliki-poliki hartaldea barrena sartzen hasten dela, eta beti ere Oier, zenbait gomendio edo zenbait kezka edo kontu hartu beharrekoak tenore honetan, ez? Urtero gutxi gora bere izaten dira betiko zalantza edo dudak, ez? Normalean 3 gai izaten dira importantenak, desparasitazioaren gaia, gero abortoen epoka hori, tokatzen dela kasi urtero, eta gero seme gestazio azetonan inguruko zalantzak, ez? Hoi da pixkat ardietan tenore honetan izaten diren 3 arazo edo urtero errepikatzen diren pixkat 3 arazoak, ez? Orduan, 3 gauz horietan sakonki hitz egiteko beharko genuke denbora asko, baina da pixkat puntualizazio txiki batzuk egitea arazo bakoitzakin, ez? Hasita desparasitazioan gaiakin, askotan guri deitzen gaituz hartzeiek eta galdetuz abertze desparasitadore erabili behar duten aurten, zen funtzionatzen duen ongi eta olako galderak, ez? Jendeak ulertu behar du, diela oso galdera horiek oso generikoak, pentsatu zenbat belei diferente, zenbat hartalde diferente, zenbat hartzaien ikulu bakoitzaren zenbat egoera ezberdin dauden, eta guk ezin dugu desparasitadore general bat aplikatu edozen modutan o pixkat espezifikoak izan gabe, ez? Horregatik oso praktiko izaten da, behi beraiek ez dugu joan beharrik ere, askotan hartzaileek esaten digulaik muestra bat hartze edo laboratorio batera bialdi burdu analizatzera, iruditzaileek gastatu behar dugula, ez dakiz ema diru, azkenean analitikoetako bat 15 euro kostatzen da, eta desparasitazioan aplikazioa izango da askoz ere finakoa. Kontutan hartu, zenbat parasito ezberdin dauden, asko, eta esternoak, internoak, eragin asko diferentekoak. Bestaletik gaur egun dugun arazoa da, gaur egun saltzaitugun desparasita horiak, gutxienekoak, igual 20-25 urte ditu, urte asko erabili dire, eta gaur egun dagoen arazotako bat erresistentzia arazo bada. Eta hortaz aparte, ekoizpenal aldetik, esango genitzake, geotan mugatuago dagoela desparasita batzun erabilpena, ez? Bereziki esneko arde dituztenek oso murriztu dute ze desparasita hori erabili. Horregatik guretzako oso garrantzitsua da muestrak hartu, afinatu ze parasito klase duten ikuluen, eta horren arabera egin gomendioa desparasita horiana. Hori da, azkenean kasu bakoitza berexia da, partikularra da, eta horreri agurre egin bartzaio da, atentzioa kasu horretan jarri
jarraitu ez beste bigaiekin. Bai, gero hurrengo arazo normalean urtero gertatzen dena izaten da abortuena. Nik uste ez dago hartaldeik ez duenik ilor kantitate bat izaten, ez? Normala esaten da, 105 ilorra izatea, hartalde batean gauza normala izan daiteke. Hortiko iti, ja hasten da pixkat preokupazioak, ez? Aurten izan baldin baduzu aborto brote bat, helduen urtean aukera da izateko, edo ez. Eta izate baldin bada, ez du erran nahi aurtengo patogeno bera izan denik, ez? Ardietan arazo gehiena, klamidia, tosoplasma, salmonella eta border izaten dira, ez? Orduan ja baditugu lau eritasun, modu diferentean atakatu berdienak, eta erabilitako erremedioak ere batetik bestera oso ezberdina dienak. Orduan, norbaite konsulteite digule guri askotan, ardiak ez ezkit ilortzen, ze eman genezake edo oso kostumbre handia da, ez? Jarriko diogu terramizina, jarriko diogu tal, berez ere jendeako hartu behar da, badiela eritasun asko, egoera asko, ikusi behar da ikuluan aurreko historiala zen izan den, eta pixkate astune izango nez, baina azkenean inberda gauza berdina. Muestrak hartu eta laborategian finkatu ze patogeno konkretuan dugun, hori eroso horreza da, askotan ez du albaitera joan berrik ere, aski dute ikustea feto bat edo bildoz bat, igual denbori gabeko jaioa, hori boltsa batean bildu, kongelatu daiteke, kongelatu edo zintzen eta gero beraiek dendara ekarri edo gu pasaran garan batean, eman ez. Noiz ekarri muestrak, ilor bat edo bi, gertatu leheteke modu normalean. Ikustu haute ja, 3, 4, 5, ja pixkat, sobre todo goteo bat bezala hasten dela, ja lehenbailen hartu muestra, analizatzen da, normalean analiziek 10-15 bat egun tardatzen du, eta horren arabera hartuko ditugu gero hartu beharreko neurriak. Ez da pixkat, desparasitazioan gauza berdina. Gaur egun ezin gara haitu tiroak airean botaz, asmatzen dugun, ez? O esperientziaz, jendeak guk ikulu asko ikustitugu, esperientzia badugu, baina esperientzia hortatik pixkat espezifikoa izatera ailegatu behar gara. Azkenean golpeak seguruak eman behar dire, ez? Pixka bat jakin daia zein den arazoa eta arazo horreri aurre egin, eta bukatzeko... Gero barkatu inakiko, agentzian medikamentu edo medikamentuen vigilantzia den egiten duenak, hoi iritsiko da, iristen ari da, eta iritsiko da, hemendik aurrera, denbora gutxian, norbaiti antibiotiko bat, edo bakuna bat saldu behar baldin bazaio, atzetikan analitika bat euki beharko dugu. Orain arte, esaten dena ojo kliniko edo esperientziagatik errezetatzen diozu txerto batzuk edo egoza batzuk, ez? Mendik denbora gutxira, oraindik ez, baina pare bat urte, 3 gehienez ere, inkluso antibiotiko batzun kasuen dagoeneko hasia da, salmenta justifikatu beharko dugu analisi baten apoioakin o base batekin. Eta ja bukatzeko albaikideren atala? Bai, hirugarren arazoa zen azetona edo urreno toxemia gestazion esaten den ze hori, hau urtero gertatzen da. Azkenean, perez izaten da azienda barrua sartzeko, guaina azienda ardien kasuen ernari asko izaten da, eta nahi dugu negua aliketa motxena izan, eta aliketa gehiena kontu kanpoan. Gaina ikustitugu belaiak berde-berdeak, iruditzen zaigu bazka bat dela, baina urtero gertatzen zaigu berdina. Belaietan bazka berdea bada, baina ez du indarrik. Orduen, urtero koinziditzen du ardi ernariek, bere energia beharrik handiena orduntxo dute, askotan 2 bildotx eta barruan dituztelako, eta erokitzaitugu igual urteko indar gutxieneko belaian. Orduan, ardia flakatzen hasten da, grasa gastatzen hasten da, grasa hori azukre bihurtzen da, baina parte bat azeto kuerpos tetoniko, sustantzia baten bihurtzen da, hor ziklo txar bat sortzen da, gozeik ez dute, pixkat hasten da rueda bat maldabeiti bezala geotakorrago, eta hori de, hartzei guztiek deitzak dituzten urtero, badutela ardi bat lurrean erditzeko puntxo, baina lurrean, indarri gabe, eta azkenean hiltzen dire. Orduan, jake urtero gertatzen den berdine, da pixkat aurre ikustea, eta ardiek kanpoko egoera baino gehiago pentsatu behar da, ez behiratu nola dauden kanpeko belaiek eta behiratu berduzu nola dauden ardiek. Eta ardiek ernari eitzinetuak eta baldin badire, behar dute energia gehiago, behar dute pentsu gehiago, eta sartu beharko dire barrena lehenago, ez baditu sartzen ere behar dute komplemento alimentazio bat lehenago. Eta gaur tenore garrantzitsu ez, tenore hau ja, ardiak arditzen hasten dire, eta bildotxak sortzen, eta adi ibili barreko tenoria ez. Bai, nik uste dela urteko momenturik kritikoena, azkenean ez zara jokatzen ez bildotxa bakarrik, askotan urtea segun nola juten den, bildotxen prezioare askotan igual ez du ez da konpentsatzen izatea ere, baina laktazio inizio hasiera on batek gainentzeko kanpaina guztia markatzen du. Orduen nik uste azaroa, abendua, urtarrila dela esneko ardietan oso momentu kritiko, eta lan askokoa eta gainean egun berrekoa. Eta bestela zuek ere, lanpetuta ez, betiko moduan.
beti ere arazoak imprebistoa sortzen dira ikuiluetan, eta Gu betiko, esneko bietan betiko lana igualtxu izaten dugu, bakarrikan noen, bai beigorriek eta bai ardiek eta etxera itzultzekin, beti arazo gehiago. Mendikan maiatza alde arte, deskansuik gabe. zarete aspartuko, eta eskerrak eman zuri ere Oier, gurean izategatik, eta beste bat arte. Eta, zuei. Besterik gabe, agur esateko ordua iritsi zaigu, eta eskerrak eman zuen harretagatik agurtzen gara datorren saio arte. Mila esker eta ongi segi.